Badakigu zinematan estreinatu berri dela Irati. Eta gainera ez da estreinatu edozelan ez, Kristorako arrakasti euki dau. 10 pelikulen barruen, zerrendako barruen dau, eta gainera 5. postueko. Hautzi okatu deu Paul Urquijok gaur goizien. Eta honeri lotute, Ibaitzuk, zozer, espeziala eskarri osku. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Bai, ekarri zuet gauza berezi bat, zeren, goratuko dezue, aurreko denboraldian, Kamikazen denboraldian, Irati filmean agertzen dian 2 aktore nagusi izan genituen, batetik Edurne Azkarate eta bestetik Kepa Errasti. Urrengo gonbidatu berri horrek nolabait Irati filmean ere parte hartu du, ez dizuet aurreratuko nordan, baina gaurkoan ekarri nahi nizuen Edurne Azkarateri egindako elkarrizketaren zatitxo bat eta Keparen elkarrizketaren zatitxo bat, bai. Keparen inguruan hitz egin genuen batez ere, zer nolako eskakizunak egiten dizkieten aktorei, ez? Olako grabaketak egiterako orduan batez ere berein pertsonaietan sartzeko garaian, eta Kepari bere bizarrak bereziki arazo larria eman zion, hilabetez egon zen bizarrakin, orduan, nahiko komikoa izan zen momentua. Guazen ikustea. Venga, kontau pixkat, aber bizar hori... Bizarra da, Irati filmean papeltxo bat dauketelako. Inigo Aramarrik esaten duze papeloi bat. Zer majo. Oso politia da, papel politia toko jat. Aste honetan bukatuko ditugu grabaketak, oso itxura politia dauko, oso kriston lana egiten da mila ekipo guztia, uste dut oso pelikula politia geratuko dela, eta hori, horreati daukat bizarra pixka goguak inkentzeko baita, ze otxaietik nagoela. Rodajea bukau eta bizarra ingo duzu, ez? Bai, asmo hori da. Igo argazkitxoren bat edo Instagramera, bale? Bai, igoko. Ikusi duzu, ez? Kepan bizarra nolako dan. Kepak bere hitza betezun eta Instagramen ez dakite ikusezakegun irudia, bai, hortxe dakazue, Kepak bizarra egin zuen, eta hor argazkian ikusten den bezala, bizarrakin, aurpegian erdia bizarrakin, eta bestea bizarrik gabe. Kepa oso majua da hien eta bere hitza bete zuen. Zego gorra izan bardan, ez? Olako garabaketan parte hartzea, eta batez ere... Bizar horregaz bizitzia izan bide gorra, Imagine, makarroi jauzte atzuz eta ala, bizarrera. Horre, igual, egun batzuk pasa ondoren, eitzen zuelan, bilatzen zu eta horretanetarik egon alda. Egiz eta tendentzia berri bat aldeuela sortu bizar erdi bai, bizar erdi ez motu zu arpegi hau, estekot bizarrik eta bizarraz. Bi pertsonan zara izen, tendentzia epatu dezula, egunotan tendentzia izaten ari da bai Edurne Azkarate, Irati bere lehenengo pelikula izan da, lehenengo luze metraia, hobeto esan da, eta Edurne kontatu zigun, grabaketan zelako sentsazioak izan zituen, urduritasunak, zailtasunak, eta, pixkat denetarik. Gainean ikuste dut, pelikula honekin nahiko maiteminduta dagoela Edurne, Edurnez gain, gu ere bai. Ni Edurnetaz asko. Bai, ere bai. Guazen Edurne ikustera. Zinemagintza aipatu dezula, udazkenean Paul Urquijoren Irati filmean ibili zinan, beste aktore batzuekin batera, batzuk botatzearren, Kepa Errasti, Eneko Sagardoi, Itziar Ituño, Inigo Aranbarri, eta zu protagonista. Bai, a ver, ematei lotxas y que jarri con es incógnitas. Es que zuga aipatu duzu elenkoa, buena gente, zoragarri. Eta Paul da super jatorra eta super langilea. Eta superando eta ez dut ikusi, ez dakit nola geratu den. Nik sentsazioan auki nuen, inen un lan hori, izan zen denetarik, izan zen ederra, izan zen gogorra, izan zen estresagarria, izan zen excitantea, denetarik. Baina claro, nire dengo pelikula da. Ezin dut oraindik imaginatu nire burua ikuste. Ez dakit. Horra. Datorren udazkenean. Ez dakit, garo. Udazkenean, bale. Bai, udazkenean. Kartela ja atera da, eta oso epikoa ematen du, ez? Eski. Nire iruditzen zait, pixkat euskaldunok daukagula gauza hori.
gauzak egin behar ditugula txiki. Eta hori, eta nire gustatzen zaite epizidadea eta gustatzen zaite sublimetasunaren estetika eta gustatzen zaite bakizu gauza handiak, osea, ditugu egin gauza totxoak, ez? Pues egin, eta gero kanpoko jendeak ere ikusiko du. Pues Paulen bitxoak eta gure euskara eta Nafarroa ederra dela hor denpora guztian gaudela, bai mendian, leizetan, ez dakit, pues, claro que sí, ez, algo grande. Zenbat egon zineten grabaketan, Iratin? Zenbat denbora? 2 hilabete. 2 hilabete. Amatxete. Ahantzien izena eta ezen oiz berriz aipa. Harrigarria da nola 2 hilabetetan grabatu duten olako pelikula txarra. Nik ez dut ulertzen. Zuk ikusi duzu pelikula? Nik bai, zelan, ez, gainera Principeko estrenaldi zen ikusi neban. Zeukinoen kristolako suertie eta Paul eta Edurne Azkarate elkarrizketatu alizen neba zen. Hori YouTubeko kanalian deko zuen, Baitu, hortxe, sartu du. Bueno, Nafarroa ederra da, pelikula ederra da, baina Edurnek egin duen lana, areta ederragoa. Bueno, ekipo osoak egin duen lana, oso pelikula polita da. Ja, barkamenak eskatuko txagu ekipo osoari, egize da, protagonisti Irati dala oin gontan, eta Edurne Azkarate dela, eta esan inbida kristolako lana indeuela, kristolako antzes lana, eta nintzako, niri pertsona hori pioa guztetate. Inkluso, hanboteko Mari, baino gehiago esango neke, Da hori, fuertie da. Bai, fuertie da. Guztetat. Bueno, irudi batzuk ja ikusi ditugu, irudi ederrak, baina guazen trailerra ikustea. Aitak egin beharra bete du, oentarren babesteko. Aita! Nik gabe, noizbait, zainduko duk Ibarra. Hitz eman egidak. Uteko, ular sendoa beharko du, Ibar jaun izaiteko. Eko gazte ezin dateke Ibar jaun izan. Neure burua aurkezten dut xumeki, Ibar jaun kristiau garbia izaiteko. Nor da? Lusa, harengatik zenbaiteko oraino dituzte sigesten ele paganoak. Bada itzulo sakon bat oijanaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizuen eilo basoak, Iratik. Norbaitek azken atxamatu. Ez dut ipuinetan sinesten. Ahantzien izena eta ezen oiz berriz aipa. Bueno, argi dago, film honek izaten ari duen arrakasta itzela dela, eta jenik lehen aipatu duen bezala Txiolandian ere... Zelan dagoen Txiolandia. Hemen beti Txiolandia ekarri dugu. Zelan ez. Eta badakigu kristolako arrakasti eduki deuela, 5. postuen dauela, eta bar. Eta Txiolandiatik esaten ari diz, antza akatz txikitzu bete eduki deuela honek. Ze akatz azpidatzizek erderaz direla, ez dauzela euskeraz, eta bar. Ibai, zuretzako zer da? Ondo euskaraz, erderaz... Ez dago euskarazko azpitulurik? Zu zinemara zoa zenien, Bai. ikusten dozu pelikuli euskaraz, bertzino originalien, eta azpidatzizek erderaz. Bakarrik. Bale. Tengoz. Nikolan ikusi nuen? Nik ikusi nuen euskara hutsean, azpitulurik gabe. Eta aitortu behar dizuet, oso zaila egin zitzaidala jarraitzea dena. Zan nahi, igual atean nintzen zinematik, pelikulan erredia ulertuta. Bai? Oso euskara ederra da, ez? Nafarra eta iparraldeko hizkera nahaztuta eta... Niri me encanta. Osea, superpolitze. Baina, ulergarri izeterakoan, Paulek esan man, ulergarri nahi biela egin, Osea, izetez, ulergarri nahi izan da egin. Egize da, batzuk
pertsona batzukin indot berbat, asaztiela, bai, nik ulertu dut, beste batzuk ez, beste... Netarako dau, jentie, joe. Bueno, eritziz, ulergarria ez da. Ulergarria ez da, euskara oso polita, baina ulergarria ez da. Eta nire ustez, pelikulak transmititu nahi badu mezu bat, ez? Nik uste mezu hori alik eta gehien edatzeko ulergarria izan beharko luke euneko unean eta ez da euneko unean. Gero, azpitituluen kontua edo, bueno, dagoen eztabaida hori, nik zalantza daukat. Uste dut ere bai, importantea dela balioan jartzea euskal zinema, eta euskal zinema aipatzen dugunean ez da bakarrik euskaraz ekoitzitako zinema, baizik eta atzean dagoen lan guztia, gure kulturan erakusleio izango dela ere pelikula, eta kanpoan ere badukatela ulertzea azpititulekin. Bai, jo, eta pelikula hortan euskalduna askokin nabela lan, azkenien hori bebe bai ondo datorrela euskal zinema. Bai, eta bertan agertzen dian aktoreak euskalduna dira eta gainera euskaran aldeko apostoa egiten dute egunerokoan. Ez dakit zein dan polemika, baina polemika bada... Erderaz dauzela bakarrik azpidatzi ze. Bueno, zenbat euskal pelikula dauden gaztelera gutxean egin da. Hori da, esango dut gauza bat, behar bada, zuk uste dozu izen leikela euskaraz ez egoti, erderaz egotera barkatu ez, erderaz egotiena, diru laguntza kontu bat, agian, ikusten dugu irati filmea hasi baino lehen, Espainiak eta Frantziak diruz laguntzen da bela, ordu nigul behar bada, izen leikela... Bueno, eta EITBek, bai. Eta berzin dan EITBren hizkuntza politika, ez? Hori gaur ez dugu hemen berbaingo gut, egaz gara sartuko. Barkatu. Ez dakit, nik ez dakit. Segurazki baietz, horrek baldintzatuko zuela, logo hietaz aparte hizkuntzan inguruko trataera eta horren kudeaketa eta bar. Baina hala ere, ustez, estrategikoa izan dela, behintzat, estatu mailan eta estatu mailaz harago ikusleek uler dezaten pelikula, nire ustez estrategikoa da gazteleraz egotea azpitituluak. Sala guztietan jarri dela azpitituluekin? Ez. Izan ere, nik aipatu dizudan bezala, euskara gutxean ikusi nuen, eta orduan aukera edukita eta euskalduna bazara, eta nahi baduzu horren aldeko apostu bat egin, eta pelikula azpititulurik gabe ikusi, aukera badago, ez? Nik uste hemen importante dela aukera matea jendeari, ikuslegoari, eta ikuslegoak erabakitzea. Erdaraz bebai bikoiztu da, aukera bile da pelikula horretan, oingoz. Bai, nik argi daukat, gaztelera utxean edo itzulita ez dut ikusiko, eta ez nik euskeraz nahi zaudot. Nik uste dut, ez dakit nori entzutzaten oin dela gitzi, euskaraz ez badan ikusten, ez dakit sare sozialetan edo ikusi duten, indarra galtzen duela. Indarra galtzen duela pelikuliek ez badan ikusten euskaraz. Eta nik uste dut hori bebai oso garrantzitsu dela jentiek, euskaraz ez dakizen jentiek, esati hori. Ikusi duela erdaraz eta euskaraz, eta... Bai, eta esan eurokorrean nahiko ohituta gaude, azterriko pelikulak edo gazteleraz edo erdaraz dauden pelikulak. Bai, Portugalen danak ikusten dabez inglesez, da gero azpititatzizek portugesez. Eta holan lekie, holako ingles maile. Hori da. Hala ere, iruditzen zait, eztabaida hutsal bat, ez dakit ze puntura arte izan bar garen hain erredukzionista eta hain esentzialistak euskarakin eta euskara hainbeste blindatu. Nik uste pelikula gustu handiak indagoela inda, hizkuntzaletik esan nahiet, beste guztia ere gustu handiak indago inda, eta, ez dakit, nik ez nioke hainbesteko garrantzirik emango. Eta zebait ikuste dozuz ez da bezala jarri azpidatzizek erderaz eta euskeraz batera. Nahi dut esan, nijo nintzen ikusten The Lord of the Rings, Bilboko Orkesta Sinfonikoagaz batera, eta produkzioa zan pelikulie inglesez, berzinio originalien, baina azpititulek ziren euskeraz da erderaz. Eta ondo ikusten zan, beste apostu bat izen lehik, Gentie kontentatzeko behintzat. Bai, nik pelikulak hola ikusi ditut, pelikula batzuk. Baina bai egia da, azkenean denak daukala bere garrantzia, eta mezua ulertzea garrantzitsua da, baina irudien bitartez ere beste hainbat mezu helarazten dira, eta irudiari ere lekua kentzea igual ez dain mesedegarria esan. Irudize kristonapa dira. Claro, irudia dukita hor pantailan, ez? Ez que zinematan ikusteko pelikula da, Bai, hori argi dago. Bai, irudi aldetik bintzen. Argi dago. Baina esan egitena da, azpitituluak bai, baina hizkuntza bakarrean, ni horren aldekoa naiz. Ja, bi hizkuntzakin ja gehiegi. Esan biharra da niri guzteko datela ikustie
euskaraz. Ze, zuri paseatzen moduen, hitz batzuk ez nabezen ulertzen eta guzteko baten ikusi euskaraz esaten da biena edo danadalakoa, nik ulertu alizeteko beto edo hitz horrek nire egunerokotasunien parrisaz erabiltzeko, nire guzteko baten. Ez duzuten? Bueno, zuk uste aldozu erabaki honek euskara bigarren maila baten izten duela? Ez hori esaten da Txiolandiatik. Azkenien erderaz jartze azpitituluek dela euskaldun hori euskaraia bigarren maila baten iztien moduen. Bueno, euskaraia badago bigarren maila batean. Esan nahi, berez... Gustau, edo ez gustau? Bai, ja badago. Tamalez? Bai, tamalez ja badago bigarren maila batean, ez? Niretzat estrategikoa da hortaz kontzientizatea eta nola ekarri lehenengo mailara. Eta ez dut uste lehenengo maila horretara ekartzea izango danik pelikula batean azpitituluak gazteleraz jartzea edo ez jartzea. Esan nahi dut, ez, hau hartzek esaten zuen, egunerokoan egin behar dugu euskaraz, eta segurazki Txiolandian kritika hori egin duten hoiek guztiek edo askok ez dutela egunerokoan euskaraz egingo, edo aurrekin, edo ingurukoekin. Edo bai, agian bai, bueno, behar da nahiko bielako euskarari ondino garrantzik izan emon, eta emongo txagu, eta egongo dire pelikulak nire ustez etorkizun baten jarriko direla euskaraz, da azpititulek euskaraz eta ikusko dienak, eta hori, zuk esan dozun moduen ez da, azkenien irudizek bere garrantziz emongo txiela, eta inglesez ikusten dugu zen moduen, zagaitzik ez dugu ikusko euskaraz. Bai, hori da. Nik uste lortu behar degula euskara herritarrentzat, ez bakarrik euskaldunentzat, Bezik eta orokorrean herritarrentzat erakargarri izaten. Eta erakargarri izateko baliabidea jarri behar dira. Eta niri burra atorkit ezagutzen duten pertsona bat euskara ikasten da bilena eta irati filma ikusi duena azpitituluekin gazteleraz eta eskertu du. Ze ikasten da bil, orduan, badaude oso kasuistika edo egoera oso anitzak hizkuntzaren bueltan, eta ez dakit, nik uste hartu behar degula beste... Bai, edo zuk esaten duzune, hori bebai egize da, pertsona batek ez dakin euskaraz, aldo ikusi pelikula hori euskaraz, eta azkenien horrek behin darra moten dago. Berdintzo ez egotik ikasten euskerie edo dana alakoa, ez dakiz euskaraz, eta zinematan saltzen diren sarrerak euskaraz ikusten ari diren pelikula batenak dire. Ez que hori azten gara pentsetan da, ostras, Hori da. Ostras. Nik egun hauetan ikusiet YouTubeen, ikusitut hainbat bideo, pixkat, pelikulan inguruko kritikak eta jendearen iritzia batez ere Espainiar estatukoak, eta ia denek azpimarratzen zuten euskaran sonoridadea, edo ahoskotasun hori ze polita dan. Ez dutela deus ere ulertzen, baina hori balioan jartzen, eta hori orokorrean gertatzen zaigu denoi ingelesezko kanta bat entzuterakoan edo ezagutzen ez dugun beste hizkuntza bat entzuterakoan, batzutan igual garrantzia gehiago ematen diogula mezuari, baina badaude beste hainbat gauza, beste hainbat elementu hizkuntzaren bueltan laguntzen dutenak pixkat hizkuntza horretara gerturatzea, bai, eta euskaran kasua ahoskotasuna eta sonoridadea oso polita da, eta jendea hori ere baloratzen dabil. Hori irati ikusteko sortzi arrazoietan, sare sozialetan dekogune, horbe bai esaten dut nik. Musikie, giroa, antzeslana, horrek danak, sartzen dutzula erdiaroko epoka hortan. Azkenean hori. Bueno, bai, besterik ikartzeko? Printzipioz ez, aitortu behar dizuet, boltatuko naizela zinematara eta ikusiko detara azpitituluekin. Neuge bai. Zertxo bat gehiago ulertzen deten. Baina, momentuz kamikazen atalakin listo eta urrengo astean kamikaze berria. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake.